etorri da. Kaixo, kontador, zer modu zaude? Ni ongi nago. Pozik alzaude iturra irabazita ondoren? Bai, baina oraindik nago pixka bat mareatuta edo parme. Baina dopatu zinen iturrean da. Ez, hori gezurrutxa da! Kontador, nina hartu duzu? Bai, ez, baina ongi nago. Zenbat urte dara batzazu ziklismoan? Txikitatik. Rin. Bai, nor da? Kontador, pagatu bat izbidezu las pastillas. Mendia notina. Ez nintzen dopatu. Nuen ni. Hala, zauratu nahi. Ba, hau izan da dena programa honetan, guazen publizitatera. Mediamar, telebizto eta eratzen burgada, 5.000 euro. Eskuetatik joaten ari zaizki, etorri azkar. Mediamar, yo no soy feo. Eta orain, tiroletara. Futbola. Barcelonak Galeson Getaferen aurka. 0-bat. Parteo interesantea, baina resultado dramatiko batekin. Raijarren ekipa hunditzen ari da. Osasunak irabazi zuen Deportiboaren aurka. 2-huts. Osasuna beste partido bat irabazi ondoren matematikoki irabazle izango da. Madrilek galdu zuen Sevillaren aurka. 2-6. Ez nuen ikusten halako goleada txikian nintzenetik. Eta txikian nintzenean 36-5 irabazi zuen Osasuna Madrilaren aurka. Betisek galdu zuen Atletiken aurka. 2-huts. Bilboko Lehoiak katedralan ez dute galdu ezta partido bat oraindik. Futbola bigarren mailan. Ponferradinak irabazi zuen Lorcaren kontra. 5-2. Ponferradina horrela saitu gero lehenengo mailara llegatuko da. Hauek izan dira futboleko resultadoak. Tenisan Sharapova atzo irabazi zuen Madrileko torneoa. 3 ordu eta zerbait gehiago iraundu zuen tenisa. Hemen bukatu dira kirolak. Eta orain, txiste ederrak prestatu izkigu gure laguna. Txisteak. Zer egingo zenuke uarte batean palmera batekin, elefante batekin, txinu batekin, eta ez dakizu egiten? Elefanteiko nuke eta joango nuke. Ba ez! Hartzen duzu elefantea, igotzen duzu palmera, eta botatzen duzu txinunaren gainean. Eta egiten duzu monoplano bat. Hau